Ez dut asko esateko isolamenduaz. Agian, maite ditudala balkoiak barrurantz. Eta autobide utzek eragiten duten, abandonu susmo hain eraginkorra. Aipa dezaket, koarta da bikaina dela. Behin eta birritan, utz egiten utzitako itzorduentzat. Aitzakia, ustekabetarako babes entzungailuak jartzeko autobus ilaran. Edo bizilagunen bat badago, epe jakinik gabe atzeratzeko, etxera itzultzeko, igogailu txango temerarioa. Badut, ointrebe parea. Eskutalekuak usunatzeko etxean ez nagoenean. Zarata hundirik gabe igarotzeko agerikoa. Nire hormak, egotik, iparretik, ekialdetik eta mendebaldetik inguratzen duen esparrua. Inorena ez den lur mortua. No man's land hori. Eskerrak, oin jaioak ditut supermerkatuko pasilloetako deriban, aizberrak azken unean saiesteko. Badakizu, naufragio bat da gurutzatutako begirada bakoitza. Eta ezakit onki ulertzen duzun. Alik eta denbora gutxien eman nahi dut argiaren itolarrian erbesteratua. Parkeko zelaia izan daiteke. Igande eguzkitsu batean. Ekaitza lertu eta jendea lasterka hasten denean. Zaratatxu, algaraka, euriak hain babesgabe utzita, hain norezean, iei apuzik, leiotik baino existituko ez den parajea zeharkatzen. Dena dela, ez du sekula iraungitzen, bakarrik egoteko gogoak. Baina ezakit nola azaldu, lehen ere, ito egiten ninduela zabaltasunak. Telefonoa jotzen utziko dut, bihar, ene buruari ezer kontatzeko eduki dezadan. Norbait irudikatu ahal izateko nire zain, ariaren beste hemisferioan. Eta horrela, aspertzen ez diren bitartean, azpi kontratatutako ahotsen bat irudikatzen bezatu ahal izango dut nire loa. Baina egia esan behar badut, ez dakit zer den isolamendua. Normaltasunari egun bakoitietan egin beharreko galdera sorta ezer osoa? Egutegian seinalatu ezin den dardarizo, pilaketa, mugari gabea? Sarraila giltzez itxi ote dudan bosgarrenez errepasatzea? Etengabe bizkar gainetik begira ez ibiltzeko, pasilioan linterna batekin ene itzala neutralizatzea? Urte sasoi bakoitzean egunero, ireki eta itxi, ireki eta itxi, ireki eta itxi beharreko ate guztien hotsak grabatu eta zalantza dudanean errepasatzea? Hau da udaberria. Hau da uda. Hau da udazkena eta hau da negua. Ene oinen atzetik nabil. Munduaren neurria jaso eta pasaportearen horri zurietan ezer idatzi ahal izateko.
arruta denda, bankua, espaloiko arlauza utxia, putzua, hortensien itzala, txinaurri lerroa, portaleko azulejo urdina. Egun, denok uste dugu badakigula zer isolamenduaz. Baina ez larritu. Ez nauzu esumatuko. Ikusezinago izateko, teknikak perfekzionatzen ari naiz, bada ez bada.